gaixo, Mikel. Zer moduz gaude? Hementxe gaude ba. Zeizen politai, sutan dago. Ba, nire sutan nago irekin hitz egiteko. Hitz egingo aldiu. Bai, noski. Kontatu pixka bat hemengo historia. Ba, guaz ginean proiektu honekin 2021 bataren irailean. Eta, bueno, hortik aurrea, pixka enpresan evoluzioa junda aldatzen. Lehenaldian ginean bakarrik bi, eta menua eta karta zen gure lan printzipala, baina baina hasi pixka eventuekin, kurtsokin, eta gure eskaera pixka zabaltzen hasi da. Zue gainera, eskaintzen duzue take away hori, ezta? Zu posible zute hitzea eta etxea eramaten duzue. Hoi da, gu saiatzen egeana da, kalitatezko sukaldaritza pixka etxea eramatea. Ze jende asko, erabakitzen duenean eskatzia etxea, askotan pentsatzen dute pizza edo lako gauzak. Bertan posible da jatea ere? Bai, bada posible. Gu eskaintzen duguna da, hori, denbora ez dakizunean, tarte hortan gu hemen gaude zuri laguntzeko, eta, bueno, behar badezu txoko txiki bat hemen eskaintzen dugu. Zeuna, kurtsok ere ematen dituzu entzun dut. Kurtso egiten dugu, askotan, egin ditugu kanpoko jendean zego, interesatua dagoela gure kulturan, gure gastronomian, eta, bueno, saiatzea pixka jendia, ondo pasatzea, ez dugu nahi izatea kurtso oso serio bat, baina dugu pixka, nahi duna sukaldatzea, ez duna nahi ikusi, eta gero... Edo tragoska bat hartu? Hoi da. Aizu, gustatuko litzaidake zerbait prestatzea, zuk? Venga, ba, Ba, egingo dugu. Iker, zer egingo dugu? Egingo dugu gure entxaladilla berezia. Kontatu pixka bera, zer osaiak diren? Ba, bueno, gure osangaia principalea dira azenarioa, arrautza, patata, eta gero dakagu, binagreta batina da balsamiko olio batekin, eta gero dakagu mostaza, maionesa eta zeboita pixkat. Eta hau zer da? Hau erabiltzen dugu, hau da infusio bat bezalako zerbait. Eta hori ematen dugu zapore oso berezi bat, eta gero horrekin iten dugu maionesa, beste maionesa bat. Bueno ba, nahi duzunean hasi, venga! Aizu, eta honekin zer egingo dugu? Hementxe niri begiratzen ari dira eta honekin? Bueno, esan duen bezala, hau egiten dugu infusio bezala erabili, eta hortik aurre emultsio berezi bat itea, baina, bueno, hoi ja, detaileek ezin dira eman. Hori sekretu da, Iker. Sekretua da. Kentzen dugu pixka moldia. Oso, ongi. Eta horrengo pausoa dira gure krema magikoa. Cuidao! Tikitaka, tikitaka, tikitaka. Gama pare bat. Hor, ikusteko zerekin ina da hon, erregil pixkat. Hau tostada, krujiente pixkat emateko. Polita! Hor dakazute. Erra! Entxaladilla. Aizu telefonoa. Itxatzen dut pedido bat izango dela. Izango, Usten aldidak niri hartzen. Hartzazu bat. Nik hartuko pedidoa. Egunon bai, sutan dago. Pedido bat egiteko? Bai, razillo bat, ensaladilla. Zure izena? Garbine. Nora, eramango du? Inicio denda. Bale ba. Zure eskutan gehatzen gara, baina? Venga, azkar, 15 minutura neo. Sutan dago! Venga, aio, Iker! Aio! Inicio, hauxe izango da ba. Egunon! Egunon dena iriz! Erosketak egiten? Bai, Oso ongi, denda polita dago, Bai, oso polita. Bai, badaki telebistakoa, Mikel naiz. Sutan dagoi laguntzen ari naiz, bai? Ensaladilla. Zuk eskatu duzu. Venga ba, hartu zuretza da. Ni esker. Askotan eskatzen duzu? Bai. Bai, zer gustatzen zaizu eskatzea? Arrozak, entsaladilla, kroketak... Bai, dena goxua dago. Dena goxua dago. Ze suerte da. Arritu eta zaudenen begira. Asko. Beraiei laguntzen ari naiz, bai? Aizu Garbine, zuk uste alduzu merezi duela sutan dagok nire kalitatezko seilua? Dudikpe. Bai, oso ongi. Denda polizia dakazu, Segi horrela. Aio kuadrilla! Agur! Zuetzako, ea goxua dagoen! Gauz asko erosi, Venga, agur gero arte! Basutan dagok lortu du nire kalitatezko seilua. Hortxe, gora sutan dago!